Gero eta atsegina goa zaio kanpo kontsultatzeko lan ospitalean dauzkan gainerako lanen aldean. Hainbesteraino non birziklatu eta ambulatorio batean, herrizka batean ahal izanik. Familiako mediku bezala lanean hasteko idearekin jolasten baitu. Iruditzen zaio, fantasia hutsa izan litekeen arren funtzio horretan estuago dela gaixoarekiko eta bere giroarekiko harremana. Herritasunari aurre egiteko aukera gehiago dagoela bere ingurua barrenean. Eta bide batez, errezago gerta litekeela profesionalen espiritu humanista ospitaleko medikuek galdua duten. Berreskuratzea. Sentsazio baitu fabrika handi batean ari dela obrerorekin medikuekin baino. Langileen artean alienatuenekin, hau da, produzitze katean lan egiten dutenik. Besterik ez dira medikuak, bera barne. Medikuen gozatkaitzaren arrazoi nagusia da ez dutela etzi nahi obrero hutsak izaten produzitze katean baitarute 312 gelako pielonefritisarekin edo 52ko lupus eritomatosoarekin lanean. Eta ez pertsonaren konplexu txuenean tratatuak izan behar duketen gizaki sufritzaileekin. Horretatik dator diru gozearen neurria gabe. Dauden bezala alienatuak golfak betetzen du beren guztia, edo zilindro nizteko autoak, eslora handiko belauntziak egoaldeko etxe lorategidunak eta bekaiztiak eta krudelak bilakatzen dira lankideekin ere. Azken batean gizajoak dira, eta gizajoago noski katearen ibilbidea egitera beharturik daudenak. Gogoko du gazteak dudurzamendu batean ustea endemaz eskuturrean Rolexa eraman nahi luketenei, barruan daukan amorru guztia ahotik jaurtiz.